zuk esan, niri berdin zait. Zu zaitza. Ni? Bai. Berbiz, ne? Nire karekin eskatuen. Bai, barkatu. Akats teknikoak bakizu, ontsi jarrikoa, ontsi. Bai. Bekane! Bai, Hombre, bekane! bai, ni naiz. Ahots gozogarriak, batez ere baboso ahots horiek Belarri Bero denboraldiaren seriaren 3. kapitulua bihar hemen kolpez kolpe berezian. Hau, aurrerapena besterik ez da. Bai, betikoa, ondo eta seguro. Ados, prest. Ni presta, zu prestaltzea. Bueno, batzu ez da jaite bestiar, presta, ono, batzu prestinan enekale, Txabeti preste. Banakakoa, binakakoa, jokoan taldean, baina zeinen garrantzitsua, ondokoa, albokoa, bizirik ote dagoen sikira. Nene, zeitz bolitza, etxan ezkiatzen, gustatzen ganean, Segi. Izan ere, askorentzat objektuak besterik ez ote gara. Seiko, enegane seiko, Segi. Uzu gustatzen ni arkin etxian, neska. Arkia. Egunero aurrera egin behar baita kolpez kolpe eta aste honetan gonbidatu berezia dugu gainera, beraz gaur aurrerapena zentzu honetan baita ere. Kapitaina Maria Intxaustegi kolpez kolpen primizian. Antartidara junginen eta utzi genuen mundua Txinako virus baten historio batekin. Ozeano Zabaletako abenturak eta haurtzarotik zuen ametsa beteta National Geographicekin batera besteak beste, Antartida eta beste hainbat kontinente, eta nola ez, itsas azpiko indusketa lanak ez da edonor, Maria Intxaustegi, eta gainera, kuraia oso gogoko du.
euskaldunen inguru umariak bestelako albistegietan izango dituzue ikusgai, beraz guk bestelako zerbitzu eskainiko dizuegu segidan. Benetako analisia, zer da aktualitateak benetan uzten digun arrasto hori, izan ere, hauteskundeak mahai gainean diren honetan, nola ez errepatratu osasunari, edota horren inguruan sortutako erreferentzia sortari, nor dio hau, nor dio bestea, baina aizue, zorionekoak algara, benetan hor dago galdera. Analisiaren tarte honetan, aizu, Iruñe, Jagoa Arrasate, ezakit, for president, erreferente askorentzat, belaunaldi ezberdinak ari dira adoratzen, Nafarroa, esan genezake, modakoa egin duela ezberak bakarrik, baina modan dago Nafarroa, zertan zabiltzate Nafarrak? Gauza askotan, betiko moduan, gauza askotan, presidenterako ezakit, hauteskundeak hor daude, baina agian nik bai ikuste dudala aukera handiagoa, ezakit orain nola egongo den, badakizue orain ez denez demokratikoki erabakitzen nork botako duen San Ferminetako txupinazoa, pues akaso osasunak botako du eta osasunaren buru Jagoa Arrasate, ezakigu zer gertatuko den hor. Hori ikusteke, kartelaren berri izan dugu hori bai, baina datorren alkateak hautatuko du, ziurrenik txupina nork jaurti, koetea zuen izkeran, edonola ere, Nafarroa modan dagoela ari gara aipatzen, osasunaren partida honek izugarrizko arrastoa utzi du, onerako esan genezake. Aireportuko irudi horiek Guardia Zibilez jositako harrera hori deigarria izan ziren, hori ere analisirako puntu izan daiteke, edonola ere, aipatzen duzu Nafarrak ezaretela geldirik egoteko gizartea, inoiz ez dela hala izan, badakigu bereziki pozik, arro, bazaudetela, sorioneku aurkikuntza horrekin, orain sorionekoak mugimendu aurkeztu dela, aurkeztu bakarrik ez, bideoklipa, deialdia, goazen herri esilintxetaren hitzak entzutera, aste honetan bertan, aurkezpena egin duzuelako Gaztelu plaza bihotzean bertan. Ez aldarraroa zorionik gabe, Nafarroa! Izugarrizko kanta polita, bere koreografia eta guzti, eta orain ja dena prestatzen ari gara ekainaren 10 mobilizaziorako. Aitortuko dizute Iruñe, Estitxu Arozena eta Saio Alkaiza, lehen kolpean irribarrez alako indarrarekin abesten ikusteak edonor unkitu eta bihotzean koske egiten duela. Baina bideoklipa ere bada, zer daukagu iragartzeko bideokliparekin eta bereziki horrekin lotutako dantza edo koreografiarekin? Da fantasia hutsa, osea, benetan, eta gainera aipatu duzun momentuan niretzat da abestiaren momentikoz egiten dio hor gino bat ez, Nafarroa inezeko abesti horri ze arraroa euskararik gabe Nafarroa, pues orain ze arraroa zorionik gabe Nafarroa, ez? Eta aipatu duzun bezala eta Reyesek aipatu duen bezala, ekainaren 10ean kriston mobilizazioa egingo dugu hemen Iruñean, Nafarroaren erdigunean, pixkat ere adierazteko hori, ez? Postasunez ere egin dezakegula euskaraz eta postasunetik ez euskararen aldeko borroka egin daitekeela, eta nik uste dut kantak hori erakusten duela behin. Baina koreografiari buruz zerbait aurreratzerik badukagu analisi ikuspuntu honetatik beti ere. Bueno, bai, oso analitikoa izango naiz. Abestearekin batera, sartzen bazarete Zorionekoaken YouTubeko kanalean, ere badago koreografia ikasteko, ze 10ean dena dantzatu behar dugu. Ez dakit egongo den dantzati herrikoia, baina, denok jakin behar dugu herriko eta auzoetako jaietarako eta nola ez San Ferminetarako. Baina, kontua da. Aipatu dizudan bezala, nik eurekin harremanetan jarri naiz baimena eskatzeko eta hartzeko justo estribilloaren zatia, klaro,
badago hor sare sozial bat modan dagoena dantzatzea. Egia esan, ni ez naizela oso dantzari trebea, koordinazio eta biok ez gara oso lagunak, baina bueno, egin dut hola, euren koreografia pixkat moldatu TikTokera, ze bakizue TikToken izan behar da nahiko dinamikoa, eta bueno, nik proposamena botako dut, eta bueno, espero dut zuek ere kolpez kolpe ere errepikatzea audioarekin, eta ea horrela lortzen dugu TikTok ere zorioneku bihurtzea. Ez da erronka txarra, aurreratzen dizuegu, kolpez kolpeko kaztariok ez garela oso dantzari trebeak, ahalegin txiki bat egin dugu, lehen ahalegin bat, seidan ere ikusteko aukera izango duguna, baina zai izango gara, Iruña Astitzek egingo duen proposamen horretara, eta TikToken, aizue noski baietz, aipatzen da ez, ikusentzunezkoen edapena, euskara sustatzea gauza beharrezkoa da, zalantzarik ez dago horretan, baina euskarazko ekoizpen horiek ikusi eta ikustaraztea eta edatzea zein lan handia eta erronka zaila den askotan, zuk hori ondotxo dakizu? Bai, hori funtsezkoa da, askotan galetzen dugute zer behar den euskarazko edukia egoteko plataforma ezberdinetan, orain bolo-boloka dabil, eta aurreko astean ere streaming plataformen inguruko solasaldi bat egin zuten hemen Iruñean, baina, bueno, nik dakidanaz, nik erabiltzen dudanaz eta bertan sortzen dudan espazio bat eta hitz egingo dut, sare sozialak, eta iruditzen zait alde batetikan baliabideak egon behar direla, nahi duenak edukia euskaraz sortezan, baina baita ere behar dugu jendeak euskaraz edukiak kontsumitzen hastea. Ze, klaro, egia da orain arte ez dela inbesteko edukirik egon eta beraz ez dagolako inbesteko iturarik euskarazko edukia edo edukia euskaraz kontsumitzeko gure bizitzako beste espazio honetan, ze azkenean ere uste dugu sareak direla beste planeta batean dauden gure etxeak, gure plazak, baina ez azkenean dira gure egunerokotasunaren beste zati bat, ze azkenean guk eremu fisikoan ukitzen dugun eremu horretan egiten dugun guztia, egiten dugu ja kasik sarean. Tira, honi buruz hitz egiteko tarte aurre izango dugu, datozen asteetan, hala eta guztiz ere, 3 lerrobururekin geratzen naiz, pixka bat Nafarroa eta Euskara uztartze aldera, asteko eta behin edo behintzat azken ordoi begira, irati filma honezkero plataformetan ikusgai badela, hori bada, albiste on bat, bestetik Kartujan Jago Arrasateren hitzartzea euskaraz kopako finalean ere izan zela nolabaiteko garaipen txiki bat edota euskalduntze edo euskara nolabait modan eta balioan jartzeko beste urrats bat ere bai, eta errespetua eta balioan jartze horretatik abiatuta, eta nola ez, aipatu duguna, koreografia, bestia, baina Irulegiko aurkikuntzak argi uzten du Nafarroan mugarri bat ezarri duela eta aurrera begira ekainaren 10 zaratago utziko duela arrastoa eta akaso askori bintzat bidea zabaldu ere bai, hala? Bai, hori da. Eta, bueno, ikusi beharko dugu. Ere, gustatuko litzaidake aipatzea, claro, osasunaz hitz egiten dugunean, ez dugu ahaztu behar, gizonezkoen taldea ari garela, baina emakumezkoen taldea ere hortxe dabilela, urteak daramatzatela lehiatzen lehenengo mailara igotzeko, eta bueno, aurten ere beste aukera bat izango dute, asteburu honetan izango dute aukera, eta ikusi beharko dute ere, hor, matematiken kontua egongo da, badakizue nolakoak diren horrelako lehiaketak, zenbat gol dituen batek, zenbat sartu dituen, zenbat jaso dituen, eta horrelakoak, ikusteko aukera duen igotzeko edo ez. Eta nik uste dut hori ere garrantzitsua dela, azkenean aipatu dugu Nafar guztiok jarri dugula mugarria, eta mugarria jarri behar dugu alor guztietan, eta betaurreko eta ikuspegi ezberdinetatik ere. Beste behin esan dezakegu Nafarroa kontraste handiko lurraldea dela, ezta? Horregatik izango duela ere halako erakarpen gaitasun hori. Hori da, nik uste niretzat egin den Nafarroako turismotik egin duten
kanpaina honena izan zen Gazteleraz Navarra Tierra Diversidad, eta eske hori alakoa da, eta nik uste dut hori ere aberastasuna dela oso handi batean, ez? Gure herrialdearekiko eta gure herriarekiko, ez? Euskal Herriarekiko diot. Horregatik ekainaren 10ekoa izango da mundiala, beraz apuntatu lehenik. Ekainaren 10ean, hola, borobildu, agendan, egutegietan, eta gero nola ez, abestia ikasi eta koreografia TikTokikoa, bega, barkatzen dizuet. Zuei ez, kolpez-kolpeko lagunak, baina ikusentzunelei, bai. Baina, bueno, bestea ez, bestea ikasi behar da, sartu, sorionekuak YouTube kanalean, eta, bueno, webgunean ere sartzen mazarete hor, informazio pila lortuko duzue, eta baita ere kamiseta moloiak erosteko. Deskubritu du gainera TikToken esku bat abestia bilatzeko aukera ere badagoela, beraz, gure kazetaritza lan honekin ere, geure aletxoa jarrita eta Nafarroako audientziari zor diogun, zerbitzuari helduaz noski baietz, kolpez-kolpek ere segiko du lerro horretan bere ekarpentsoa egiten. Iruña, Astitz, plazer bat izan da. Beste behin ere hemen nahi zaitugu, Venga, hurrengor arte. Aio. Agur. Ez dira ez oso pozik ikastolen elkarteetako ordezkariak gaur bertan agerraldi egin dute eta Jaurlaritzarekin sumin puntua bai hezkuntza lege berria tartean dela. Badakizue segregazioaren auzia erdigunean den honetan euskarazko irakaskuntza eta hezkuntza publikoaren inguruko eztabaida handia dela. Edonola ere, hitzordurik ere bada eta sorionekuen esku bat kanta entzun berri duzuena ekainaren 10ean. Iruñan bertan den hitzordua, urriaren lehenean berriz kilometroak Gipuzkoan, Errenterian, Horeretan. Kilometros, itxasora. Eta musikari ezagunak noski baietz, Bidasoa alde horretatik eta Mugaz gaindikoak bere aldeko musikariak ere ikusi eta entzun ditzakegulako, segidan ikusi ahal izango dugun ikusentzunezko honetan. Baina ez dugu ahaztuko, herri urrats igande honetan dela, beraz, euskarak gero eta hitzordu gehiago ditu, agenda gero eta sakonagoa eta zabalagoa bada, eta bada zerbaiten seinale, oraindik ere, euskaraz bizi, hazi, lan egin, ikasi, eta gozatu ahal izateko ofizialki lurralde guztietan oraindik ere badelako zer eginik. Bera gora nola nora herriola kilometros itxasora herriora euskara marean gora herriola kilometros itxasora herriora.
osasungintzari dagokionean, herritarrei galdetu zaie, ea osasungintza. Naziometroaren emaitzak izan ditugu aste honetan eta oraindik ere zer esan ematen segiko duten datuak badira. Izan ere, osasungintza badakezka nagusien artean den ardatzetako bat baita etxe bizitza ere, baina erabakitze eskubideari buruz zer dio Euskal Metropolietako hiritargoak. Datu horiek lantzeko eta bidein bat zabaltzeko aukera ematen duten hein horretan hauteskunde kanpaina bete-betean sartu zaigu. Zentzu horretan, gaur bertan gauza bitxi bat ere ikusi dugu eta alderdi bateko hautagaiek beste hautagai baten aldeko nolabaiteko mezua publikatzeak ere gaur albiste izatera ere badarama Nagua Albak publiko egin duen iritzi artikulua. Eta bertan Donostia salba dezagun dio. Ez da aztekoa, Elkarrekin Podemos edo ahal dugu bezala ezaututako alderdietako ordezkari nagusietako bat izan dela Nagua Alba Donostiarra. Gaur deigarria izan da, besteak beste, Donostia Venezia bezalaxe desegin aurretik berau salbatzeko azken aukeren artean dagoela datozen hauteskundetako hitzordu hau eta deigarria da besteak beste Juan Carlos Izagirre hautagaiaren aldeko botoa eskatzen duela, gainerakoak donostiarrak gaizki tratatzen ari direla argudiatuta. Edonola ere, saltxa-martxa guzti honetan hauteskunde kanpainak aurrera segitzen du eta besteak beste albiste nagusi ditugu Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Euskal Herria Bilduren arteko mokokak, baina gaur Eusko Alderdi Jeltzaleak PSeri ere begiratu nahi izan dio, esanaz aurreko hauteskundetako emaitzak nekez hobetuko dituela Eusko Alderdi Jeltzaleak. Tira, guzti honetan herritarren kezka nagusiak osasun zerbitzu publikoen osasuna eta etxe bizitzaren auzia. All right, everybody. Anaconda, when you can't breathe, you can't scream. Zegama Aizkorri herri urrats ere bai, baina Zegama Aizkorri ere bai, zeren zei zaudete, Kilian Jornetek ez du parte hartuko, inoiz baina irikiago beraz, aurtengo irabazlea zen izango ote den gizonezko zein emakumezko. Argi, eta bai dira sailkapen gehiago, baina edonolare, ezagunenen artean, ezagunena izan da Kilian Jornet Kataluniarra, eta aurtengoan mintzat ez du parte hartuko jokalari edo korrikalari bezalaxe. 7 aldiz irabazi ostean, aurten ez da izango eta utxun horrek, aizue, jakimina ikusmina ere zabaldu du, igande honetan jokatuko den Zegama Aizkorri mendi lasterketa mundu mailan ezaguna.
emakumezko musikarien erreferentziak lantzea gogoko dugu badakizue albistegi azido honetan, eta gaurko dosi horren baitan Kin Xatak ekarriko dizuegu. Zergatik, gaur betetzen delako bere urteurrena eta 56 urterekin esklerosi anitzkoitzarekin borrokaldi luzea izan ostean, zendu bazen ere, sare sozialetan besteak beste punkaren historia lantzen duen sare sozialetako kontu honetan gaur alaxe berreskuratu dute eta guk ere hala ekarri dizuegu. Izan ere, bere talde propioak izan zituen Xatak andereak eta besteak beste Los Angeleseko punk mugimenduaren erreferente handietakoa baita NoFX bezalako taldeetan aritutako emakume musikari, basu jole, gitarra jole, konpositore, haizue, halako erreferentziak ekartzea badakizue gogoko dugula eta garrantzitsua ere badelako, hauxe gaur geure aletxoan, geure ekarpena hemen izango gaituzu egunero badakizue kolpez kolpe albistegi azido profesional, fidagarri honetan, astelenetik ostiralera, badakizue eta sare sozialetan nahi eran aurkituko gaituzuela, eta ez ahaztu, bihar asteazken larunbat igande, Naroa Iturri gidatuta, kolpez kolpe berezia luzea izango duzuela gaueko saio berezia. Imitartan esan dakoa, bihar izango duzu gultan geure albistegi zerbitza.